Iparraldera goaz orain, bertako artisautzarentzat garai onak omen direlako. Tradiziozko espartinak, oialak eta makilak egiten dituztenak erritmo honean dabiltza lanean. Ikusi bestela, Larresoroko Bergara Aintziart makila fabrika famatua. Euskaldunon ikurretako bat bilakatu den makilaren lau funtzioak hauexe dira. Batetik, ibiltarien lagungarri izatea. Bestetik, arma gisa erabili alizatea, eta azkenik aginte edo orezko makila bezala erabiltzea. Benetako makila hemen Larresoroko Aintziart Bergara fabrikan aurkituko dugu. Hemen zazpi langile zaudete lanean, ez? Bai, hemen badia zazpi langile, bai. Eta zu horietako bat zira, eta hau da zure lanpostua. Bai, hemen, ba, adu berreita bi urte ahentxu hemen izela, ba. Eta zer dituzu zehatzki? Hau, dena egiten dut, as eta fini. Berreita bi urtez, beti lan berdina egiten. Ah, beti makina, hemen ikasi dut makina egiten, eta beti segitzot. Nere aita. Zure aita. Hau, ama isan, entzierte. Bai. Nere ama, eta hua ni hori urtetan. Eta Larresoroko Aintziart Bergara fabrikaren sekretuetako bat gela hontan dago. Bai, sekretu horietan edegena, eta zen koloreak agertzen baitia. Batzu beltzak, bertzeatzu argixo pixkat, eta zonbait arguntarriak. Eta horietan hautatzen du, guri enkargatu emana dutanen, nahikiriek, atxamaiteko, koloregua atxamaiteko. Noiz hasi zineten hemen lanean, fabrika honetan? Fabrika honetan, neok ez dakik. 1700 latuinta behatzean, revoluzionia torritzen, unat. Eta denak jantziozten hemen dik. Zenbat denbora irauten du prozesu guztiak? Hemen dikasi eta bukaera arte, saldu arte? Amortz urte bede hemen, gutienetik. Lehemizikoa zen Churchill, endaian. Churchill, Winston Churchill. Churchillek, makila, hemengo makila? Nik emalion, emetzi urten ituen, orduan. Eta azkena ondietan izan duena da Mandela. Harrek bazakit, zertzea makila. Eta gainean emaiten du beti zerbait, hitz zerbait. Eta ganean zer behartzen eman, eta erantzatzen, ba, 87 urtez, preso eta guai libre. Atxeman nuen iziarria. Zenbat balio du, hori jakin baiteke? Balioa, bai, balioa nahi oso presioa itzen da, balioa. Guretza balioa ez da presioa. Merze gauza eta. Hoi behar dut, gadoat edere bat in behar, eta hoi pentsatu dut, eta wala, makila. Bihotze ezkilan biztan da, eh? Hasieran makilaren funtzioak aipatu ditut, baina bat falta zitzaidan estimua eta behirunea zaio norbaiti opari gisa eskaintzea. Larresorotik, Igor Emeri, Euskal Herria zuzenean.